EH Bai ostegun honetan aurkeztu du bere bigarren kongresua. Gero eta gehiago Construction on Demand lelopean egingo dute urritik urtarrilera bitartean. Azaldu dutenez, gaur egungo erronkei erantzun egokiak emanez eraiki nahi dute etorkizuna, eta horretarako Euskal Herriarentzat proiektu politiko sendo bat behar dela defendatu dute. Lehen kongresua 2022an egin zutenetik 4 urte igaro direla gogorarazi dute, eta denbora horretan nazioarteko egoera politikoa nabarmen aldatu dela adierazi dute. Haien esanetan, agenda erreakzionaria inposatu eta nazioarteko zuzenbidea bera ere hankaz gora geratu da. Frantziako estatuak gainera krisi politiko, sozial eta instituzional sakona bizi duela nabarmendu dute. Kongresuak beti dira momentua burua altxatzeko, perspektiba hartzeko, azken urteetako bilana egiteko eta ondokoen perspektiba lantzeko. Beraz, testuinguruaren azterketa bat ere egitea komeni da. Testuinguru horretan Ipar Euskal Herriak ere erakusten du resilientzial bat. Resilientea da eskuin ideien aitzinamenduaren aitzinean. Resilientea da alternatibak aurkitzeko momentuan. Urratsak egin behar ditugu. Euskararen egoera oso larria da, beraz, Euskararen arloan funtsezkoa izanen da herri gisa erantzun baten atsemaitea. Etxebizitzaren arloan ere bai, egoerak larri segitzen du, nahiz eta urratsa batzu egin diren azkeneko urteetan, urratsa berri batzu egin beharko dira. Ez bi arlo hori ez gain beste batzu izan daitezke ere, baina hori guztia aztertuko dugu kongresuaren baitan. Testuinguru horretan, eskuin muturraren gorakadaren aurrean Euskal Herriaren izaera eta ahots propioa indartzeko beharra azpimarratu dute. Horretarako, herri proiektu demokratiko baten alde ahalik eta babes eta indar handiena biltzeko deia egin dute. Hala, Euskal Herria Baik politika egiteko molde zaharrak albo batera utzi eta etorkizuna elkarrekin eztabaidatzeko, erabakitzeko eta antolatzeko garaia dela adierazi du. Hain zuzen ere, bigarren kongresu hau horretarako plaza izango dela nabarmendu dute. Errugabetzat jodu Josu Urrutikoetxea Parisko dei auzitegiak. Hori dela eta haren aurkako akusazioak bertan bera geratu dira. Eta Urrutikoetxeak ez du aukerarik izango helegitea aurkezteko. Beraz, 10 eguneko epean Espainiako estatuaren esku utz lezakete. Hoiek horrela, Ziburuko eta Donibane Loizuneko euskal preso eta ieslari politikoen aldeko erantzun komiteak elkarretaratzea egin dute Urrutikoetxeari elkartasuna adierazteko. Apirilean epaitua izan zen Josu Urrutikoetxea 2002tik 2005era bitartean etakidea izan zela leporatuta. Orduan fiskaltzak 5 urteko espetxe zigorra eskatu zuen eta Frantziako estatutik kanporatzeko agindua ere eskatu zuen. Urrutikoetxeak epaiketan etako kidea izan zela onartu bazuen ere, ukatu egin zuen leporatzen zioten helburu terroristak zituen gaizkile elkarteko buruzagia izatea. Euskal Herria Baik berri ona dela adierazi du. Haien hitzetan epaiak berretsi egin du auzi honek ez duela lekurik Euskal Herrian irekitako bake eta konponbide prozesuaren testuinguruan. Hala ere, elkarteak Frantziako estatuari dei egin dio Urrutikoetxearen kontrako euroagindua ez betearazteko. Sanfermina kate-joka ditugun honetan festarako egunak izateaz gain aldarrikapen eta jaieredu alternatiboetarako tartea ere badago. Horreen eredu garbia dira Iruñeko herri Sanferminak herritik eta herriarentzat sortutako jaieredua. Aurten 10 urte beteko dituzte eta 9 egun 10 urte 11 borroka lelopean ospatuko dituzte. Hamarkada honen ibilbidearen eta urtengo egitarauaren harira hitz egiteko Maider Frantziskoenea eta Arkaitz Erro herri Sanferminetako kideekin bildu gara. Galdera komplikatua da, baina nire ustez adibidez herri Sanferminak badira espazio autogestionatu bat, eta azkenean Iruñerriari ematen diona bada autogestio hortatik ateratzen duguna, bai kontzertotatik bilatzen dugula proposamen alternatibo bat, ateratzea. Eta bai, udaletxetik eta beste Iruñan dauden enpresetatik zeo zer ezberdina egitea, eta nire ustez hori da herri Sanferminen oinarria, autogestiotik olako espazio bat ateratzea eta proposamen kultural bat ematea. Guere egon garela, denbora bat ez da bilatzen bakoitzarentzako zer den herri Sanferminak zerria da ere, bakoitzarentzako gauza ezberdin bat izan daitekeela, eta bai behintzat adostuta daukaguna, behintzat guretzako guztientzako dena da, eragile eta norbanako ezberdinek sortzen dugun elkargune bat,
San Ferminetan zehar orokorrean daukana jarduna, baina, bueno, egia da, kurtso guztian zehar, nahiz eta jardun publiko batez egin guk ere daukagula kristonan atzetik, valorazioak, hurrengo urteko plana, proposamenta guztia garatzea, baina bai uste dugula, San Ferminetan behar dugula bestelako espazio bat, oinarri amankomun batzuen baitan eraikitzen dena, guztientzako erosoa izango dena, saiatzen gara ere pizkazio bezatea, baina bai bestelako oinarri eta ideia batzuen bueltan eraikitzeko, ez? Eta arkitek esaten duen bezala, ere alternatiba bat eraikitzeko San Ferminak gire monstru horri aurre egiteko pizka bat ere. Herri San Ferminen lehenengo edizioa 2016an ospatu zen, inorrez konturatu, baina, bizkat leheloa pentsatzen ari ginean, konturatu ginen, hori lehenengo edizio hori 2016an ospatu zela. Eta orduan, aurten 10 urte betetzen direla lehenengo edizio horretatik. Egia da ere, aurretik Ura Irunaren izenean egon zirela beste San Fermin batzuk edo beste gune bat, baina, herri San Ferminen izenpean lehenengo edizioa 2016an ospatu zen. Orduan, bizkat horren buelda, 9 egun irauten dituela San Ferminak, 10 urte hurrena dela urten, eta 10 urte horietan zehar, 11 aldarrikapen ezberdin egin ditugula, eta 11 borroka ezberdin eraman ditugula aurrera San Ferminetan zehar. Orduan, bizka bat horri erreferentzia nahi genio egin. Zaila da, ni adibidez, herri San Ferminetan eske ni badaramatzat 2 urte antolatzen adibidez, zaila da erantzutea 10 urtetan ze aldatu den, kanpotik ikusi dezaket, bai, udaletxarekin izan direla arazoak, ez garela beti plaza hontan egon, arazoak, eta beste gauza batzuk izan ditugu, baina, karo, ni adibidez kanpotik ikusi izan ditut beti. Eta barrutik, 2 urte hauetan asko ez da aldatu, baina... Nik uste aldaketa nagusi izan dela, hasieratean, nik uste lehenengo edizioa izan zela 3 plaza ezberdinetan egin zela lehenengo edizioa, eta izkatu nik uste lekura izan zela, egia da, ni gaztean nintzela, ere ez genuela parte hartzen, komotala uzanetan tabla bai, baina ez ginela Herri San Ferminen parte, eta orduan urtez urte bizkat joan dela aldatzen ez, tokia ere, kokalekua, plazen banaketa aldatzen joan da, ere egia da, duela urte batzuk ere 2 espazio egin dituela, kontzertuen espazio eta gunel zailarena, ere horitu behar garela ere, txosnak duela ezagitzen bat urte, larrunan ospatzen zirela, eta hor, helburua zela, adibidez, talde indartsuak jartzea jendea joateko, eta urten ari ez egiten duguna da, saiatzen garela, estena musikal igual handiago bat hartzea, eta hemengo taldei ere aukera ematea. Orduan nik uste ere aldaketa hori egin dela, eta ere, osaera aldetik urte batzuetan igual 2 edo 3 eragilek osatu dugula, eta urten ari ez 12 eragilek osatzen dugula Herri San Ferminak, orduan ere guretzeko ere postekoa dela ez, hainbesteko eragile anitz eta ezberdinek parte hartzea Herri San Ferminetan. Baina egia da, azkeneko 2 urteetan nahiko antzeko ibili garela. Auzolana gabe izan dugula montatu espazioa, behar dugula eskertzekoa dela eta behar dugula ere jendeak parte hartzea, bai auzolanetan, gaur gauden bezala, eta bai txanetan, incluso aurretik ere egin marten lan guztian, edonor parte hartu dezakela, eta auzolanen erekiten ditugula, orduan hori ere garrantzitsua dela, bai. Egitaragua ez dauka buruan, baina bai bermatu dugula urten adibidez, Iruñerriko talde txikiak, orain hasten ari direnak, egunero bat izatea. Bere egunean egin genuen Instagram bidez, lehiaketa moduko bat, eta hori guri iruditzen zaigu, aukera bat ematea ez, Herri San Ferminetako holtzara igotzea, talde txikientzako badela adibidez, kriston oportunitate bat, ez? Gero, adibidez, nire partetik, 2 larraindantza ditugu aurten Herri San Ferminetan. Gero, mirua etortzen da, talde potenteak baita ere ekartzen ditugu, beti saiatzen gara. Eta gero, holtza txikian, baditugu baita ere kantautore batzuk, saiatzen gara, anitza izatea, ez? Ematen den proposamena, baina, pixkat denetarik, hori saiatzen gara, uste dut lortzen dugula. Hor baten bat esaten dola, ez dago ez dakit zer, baina, ez da erraza, krokisa egitea, joder, eta orduan, hori. Bai saiatzen garela, erratzen titaurin horiek bultzatzen, alternatiba bat planteatu alizateko, jendea adibidez zezenketetara ez bateko, orduan saiatzen garela, ordu horietan zehar egiteragu bat
jartzea hemen, jendeak eukidezan ez alternatiba hori pixkat hauei aurre egiteko. Orduan azken urteetan saiatu garela gure egitarau ezberdina jartzen ordu horietan, pixkat aurre egiteko. Egia da, zaila dela, baina saiatzen garela pixkat gure alea jartzen. Eta gidaren ikuste garrantzitsua dela ere aipatzea, okazio ditugula ere bazkariak eta hori ere gure egitarauaren parte dela eta hori ere garrantzitsua dela. Eta daukagula ere mani bat, ditugula egitarau ezberdinak ez direla bakarrik kontzertuak. Saiatzen gara geroz eta nintzagoa izaten, bizkanaka eran ikuste lortzen joan garela ere aniztasun hori egitarauan bertan ere. Garrantzitsua da, hori, 6:30 bederatziak arte, hori zezenketan peina guztiak daudela sartuak, eta tarte hortan beti bilatu behar da zeo zer egiteko, ez bazara zezenetara joaten, badirudi ez duzuela ezer egiteko, ez dagoela txarangari kalean, ez dagoela ezer, eta orduan garrantzitsua da hor tarte hori probestea, proposamen kultural bat emateko, ez? Bueno, elkarrizketan zehar esan duguna, ez? Osea, gu bilatzen duguna, bada, espazio hau segurua izatea, denontzat izatea, ez? Azken finean, eta hori da gonbidapen honena nire ustez, ez? Osea, bilatzen da, omen jendea eroso egotea, kontzertuak disfrutatzea, ez kontzertuak bakarrik, baizik egiten diren, pilota txapelketa, hori, gu guztia egiten dugu jendea etortzeko eta ongi pasatzeko, ez? Azken finean, eta nire ustez hori da gonbidapenik honena. Nik uste ez duzuna, egitarau anitza sortu dugula, nik uste dagoela jende askorentzako erakargarria izan daiteken egitaraua. Orduan nik uste hori eroso segitzen garela izaten jende guztiarentzako gunea, segitzen garela hori euskal kontrolatzen, ordutegia kontrolatzen, musika kontrolatzen, orduan nik uste ere segitzen garela bintzat aldarri hori egiten, ez? Pizkat guztiantzako espazio bat izate eta guztiontzako erosoa izan daiteken espazio hori sortzen, eta disfrutatzea benetan. Aurten aldaketa bezala 14an, normalean 10ean ospatu izan dela Herri Sanferminen bazkaria eta aurten pixkat aldaketa egin dugula eta pixkat zuk lehen plantatu duzun auzolan horren bueltan 15ean, 14an simbolikoki pixkat, hasiko garela txosnaguna desmontatzen, ez dugu guztia desmontatuko, evidentemente azken eguna ere espatzen dugulako, baina pixkat Herri Sanferminen eguna azken eguna izango dela, guztionok pixkat elkarrekin izteko Sanferminen etapa hau, eta pixkat guztion artean desmontatzen hasteko eta pixkat simbolikoki hori auzoleanean montatzen dela ikustarazteko. Orduan, ez metzen gula ere jendea etortzeko 14ean bazkaltzera eta auzolanera. Irunen Samartzial eguna ospatzen ari dira eta horrekin batera alarde parekideak bere ibilbidea egin du, ikus dezagun goizean goizetik arratsalderaino zenolako ibilbidea egin duen. Ekainaren 30ko eguna Irunen egun sentian hasten da. Alarde parekideko konpainia bakoitza bere auzoan elkartzen da, kantinera jasotzen du eta pixkanaka guztiak Urdanibia plazan biltzen dira. Orotara 14. Han osatzen da alardea, bandak jotako dianaren ostean. Momentu polita izan ohi da festa giroan. Ondoren kapitain eta buruzagiek komandanteari berri ematen diote azken aginduak banatzen dira eta dena prestuzten da irteerarako. Hau da, alardea abiatzeko. Samartzial kalean hasi eta goizeko unerik esanguratsuenetako bat San Juan plazan gertatzen da. Bertan alardeko generalak tropen agintea hartzen du eta Irungo udal bandera gehitzen zaio alardeari. Bitxia da alarde tradizionalari udalak ematen diola udal bandera, aldiz alarde parekideari ez. Hortaz EH Bilduko eta Elkarrekin Podemoseko udal zinegotziek ematen di bandera babes gisa. Bandera hori Bidasoa konpainiak eramaten du, tradizioak hala agintzen duelako, eta ekitaldia ohorezko deskargekin eta musika militarrekin osatzen da. Handik desfilea Junkaleko elizara doa. Bertan egiten dira ohiko deskargak eta ondoren ordezkaritza Samartzial ermitaraino igotzen da. Arratsaldean tropak berriro elkartzen dira eta desfileak hiriko kale nagusiak zeharkatzen ditu. Ibilbidearen amaieran San Juan plazan goizen jasotako bandera berriro itzultzen dute. Ondoren konpainek azken desfilea egiten dute generalaren aurretik agur moduan. Alarde parekideak erritu eta egitura historiko horiek guztiak mantentzen ditu, baina emakumeek eta gizonek baldintza beretan parte hartza du oinarri. Horregatik konpainietan emakumeak soldadu, agintari edo kantinera gisa ikus daitezke, inolako bereizketari gabe.
Tradizioaren elementuak banderaren entrega, deskargak, samartzalerako igoera eta amaierako banderaren itzulera berdinak dira. Aldaketa nagusia parte hartzeko ereduan dago. Nik uste dut gauzak asko betu direla, baina asko dago egiteko ere. Poliki handitzen goaz, generazio berriek argi daukate hau dela etorkizuneko alardea, baina oraindik asko dago egiteko eta batez ere udaletxeak izango du hemen asko esateko ere. Horregatik ere zain gaude, duela gutxi bertan egon ginen, baina gu jarraituko dugu eta inguruan ikustea besterik ez da, zemat jende gazte, zemat neska, zemat mutil, eta argi dakagu etorkizuneko alardea dela eta poliki honekin gure alardea hau izango dela etorkizuneko alardea. Elkarbizitza hau ez da, porque gaurko egunean gu ezin gara gure lagun, gure familia guztiakin egin, batzuk ez dutelako gurekin egon nahi. Hori da elkarbizitza erreal bat. Errespetua bai dago, bai igual ohitu gara, baina hau ez da nahikoa. Eta hau ez da benetan jai bat bizitzea, eta herri bat gara eta herri batek alarde bakarra izan behar du. Egoera normalizatu dugu guztiz, baina herria zatituta dago. Hortaz, ez, hau ez da bizikidetza. Herria zatituta dagoen bitartean, eta jai bakarra eta guztiok elkarrekin udal alarde batean ospatzen ez dugun bitartean, hau ez da bizikidetza egoki bat izan. Guk uste dugu hemen azkenean, guk gauza asko eskatu eta esan ditugu, gauzak oso ondo egiten ditugu, eta uste dut eman bartzegula 8 egun hori, eta da alarde municipala gu izatea. Udaletxeak hartu behar du bere zeregin nagusia jaietan dela beti egin izan duen bezala alarde antolatzea, eta alarde municipal hori izan behar du publikoa, berdintasunekoa eta etorkizunekoa. Orduan argi eta garbi hemen, mailan kolpe bat eman eta esan behar dute onaino iritsi gara, guazen alarde antolatzera eta guazen alarde hau antolatzera. Administrazioaren esku dago oraintxe bertan. Denbora luzez auzolanean eta bilera artean egon ondoren ekainaren 4ean ireki zituen ateak La Rosak Arrosadiako auzoguneak. Auzoan elkartu saretuetan dolatzeko tokirik ez dagoelako sortu da proiektu hau. Arrosadiako auzokide orori bideratuta dago izan haur gazte edo heldu. Jaio berri den proiektu hau martxan dagoen arren forma ematen dabiltza oraindik. La Rosako kideek auzokidako gonbidatzen dituzte arazo ekonomikoei irtenbidea ematen laguntzera eta lokalean egin behar izan den obrari aurre egiteko kuotakide egin daitezkela saldu dute, haien ekarpen ekonomikoa egin eta bultzada emateko. Proiektuaren nondik norakoak azaltzeko Ainara Ainzua eta Magoia Enares La Rosako kideekin bildu gara. La Rosa bada auzotik eta auzoarentzat alokatu den espazio bat. Bai ditu bi alde desberdin. Alde batetik bada espazio fisiko bat ideiarekin auzoko kolektiboak hemen elkartzeko, baina baita ere izan nahi du antolakunde propio bat, ahots propioarekin auzoko problematikak lantzeko eta auzoko kolektiboen koordinazio hori eman da. Ikusten dugu auzoan problematika nagusienetariko bat da auzokideok ez daukagula elkartzeko, saretzeko, segurartean ezagutzeko leku bat. Badaude hainbat leku, adibidez Peña San Fermin edo Zabaldi elkartea edo udalaren zentro komunitarioa, baina hauen erabilera egitean azken finean gaude zerbaiten menpe, Peñan adibidez bazkide baten menpe, ez baldin badago ezin gara sartu, eta adibidez zezisaren erabilera egiterakoan azkenean zauden giltza batzuen menpe ezin zara sartu nahi duzunean edo ezin duzu zure erara erabili, eta azkenean ikusten dugu leku baten beharra auzokideon modura erabiltzeko edo nahi dugun bezala. Eta gainera ere, bai Peñan, bai udaleko zentroan eta askotan zarata nahi dago. Zezisean bilerak egiten genituenean, bazen dantza taldeak, mota askotarikoak, eta bitartean zu bileran ezin duzula zure ondoan dagoen entzun. Peñan afal orduan bada antzerako. Orduan bai elkartzeko gehiago bileri begiratzegoen espazio bat, eta gero ere saretzeko eta gauzak egiteko auzoan. Aipatu ezara, hau ez da zerbait berria, gazte mugimenduaren belaunaldi desberdinek
aritu dira honetan lanean, egia da, auzoak lokala behar du lelopean aldarri ugari egin direla urteetan zehar, eta egia da duela 2 urte, 24-25 kurtsoan, gutxi gora bera, bai egin zela lanketa pixkat sakonagoa, pixkat zentratuagoa benetan behar bat genuela, eta honetan lan egin behar genuela, eta gazte mugimendutik sortu zen lan talde bat honetan zuzenean lan egiteko, eta honetan aritu ginen pixkat lanean. Orain La Rosa bada autonomoa, ez dago gazte mugimenduaren menpe. De hecho, indartea bada gazte mugia baina nabari helduagoa, ez heldua, hala ere, gazte mugia baino gehiago bai. Eta hasi zen hasieran ez bilera ireki moduan ere, problematika azaltzeko auzokidei, gutxinaka hortik ere sortu zen bigarren talde bat ere motibatua zegoen jendearekin, eta tiraka zebilena gazte mugimendua izan zen, orain arte non ja bere forma propio hartu duen. Gazte mugimendutik jaio zen arren proiektua erabaki genuen pixkat auzoari irekitzea eta auzokideok nahi duena parte hartzea, eta pixkat auzoaren egitea ez bakarrik gazte ona. Nik uste harrera beti nahiko ona izan dena, bai hasierako bilera ireki horietan, agian 30 pertsona inguru elkartzen ginela asanbladan, hitz egiteko zer egin genuen, okupatu, alokatu, nola kudeatu, non, ezaugarri izan behar zituen lokal horrek, eta bai ja lortu genuenean hau hitzartzea eta ireki genituenean ateak, nahiz eta momentuz bakarrik proiektuaren eta lan asko falta zaion. Bai harrera ona izan zuela eta bai askotariko jendea etorri zela bai familiak umeekin, helduagoak zirenak, gazte asko. Berez nahiko ate irekia sumea izan zen, bakarrik kantautore bat, diskurtso bat eta brindis bat, ez gutxi gehiago. Baina bai erakutsi nahi genuen batez ere horrekin ibili ostean ze forma duen lokalak, eta bai ere gonbita egin hemen eginen diren jarduera horiek irekiak direla jakinarazteko eta jende guzti hori barne biltzeko. Esan duan bezala, bai dago auzoko kolektiboei biteratutako alde nagusi bat, baina gero ere nahi dugu hau izatea topaleku bat, ez bien arteko oreka hori azaldu nahi genien auzoari eta bilatu izan dugu beti hori, jende adin desberdin eta kolektibo ezberdinak gerturatzea. Bai hasi direla orain PYMEkoak, hori dela punto de informazio migrante, ozakitu egin da. Horiek hasi dira hemen gaztelaniazko klaseak ematen migrantei, astean bitan. San Ferminetan ere izanen da Paris 1925ko jantokia, Aldezarrean ezin delako izan. Baina ez dugu oraindik aurre ikuspena egin datorren iraietik aurrera zer izanen den. Bai izanen dela hori kolektiboentzako espazio bat bileretarako, pankarta egiteko, behar den guztirako, baina gero bai lerro bat dagoela kirol eskaintzarekin, eskaintza kulturalekin, baina oraindik dugu forma eman gabe. Ze hori bai nahi genuen ere auzoari ireki eta igual denon artean adostu zer egin nahi zen, eta momentuz horretan ez gara sartu. Hau da, bizkat auzokideon edo nahi dugu izatea auzokideon topagune bat bezala, non adin desberdinetako jendeak etor daitekeen, nahi duena egin, nahi duena proposatu, beti ere bizkat zentzua mantenduz, baina ez dagoela itxita ezertara, orduan animatzen dugu auzokideak etortzera, haien ideiak botatzera, zer gustatuko bitzaiak egitea, ez dakit. Eta gero ere hori auzoko kolektiboi buruzari garenean ez da bakarrik gazte mugimendaz, ere dago euskara taldea hor nahiko jende heldua dagoela eta igual haien jarduna gehiago goiz ez dela, beste jende mota bat ideratuta. Ere dago Johar haur eta nerabeen gazte elkartea txikiekin lan egiten duena, APIMA ere sartu dugu talde motorrean hasieratik beste profil horiek erakartzeko. Eta gero ere gure esku egonen da eskaintzen dugunaren arabera publiko horrengana heltzen garen edo ez. Bai eztabaidetan hori nahiko argi genuela, egia da gazteek ez dutela espaziorik auzoan eta hutsune hori ere bete nahi du, baina ez soilik hori ze aurrek ere ez dute, helduek ere ez dute, orduan
Pixka nahi dugu hori, bai kolektiboen topaleko izatea eta auzoko militantziaren motorra izatea, baina baita ere nahi dugu ez dugun ez elkarteko tokirik, gure artean saretu ezberdinetako jende guztia.